nik uste dut familik orokorrean oso mezu kontrajarria jasotzen dituztela etengabe, ez? Badago, agian hitz egiten ez, lasa hitz egingo du, ez? Edo, logopedara, osea, diot, kanpotik ere badatoz horrelako mezu kontrajarriak eta azkenean askotan pediatrak esaten duena, amen egiten dio mundu guztiari, ez? Edo aurreskolan esaten denari, gu egia da familia asko guri kaso egiten digutela, beste batzuk ez. Baina, egia da lehia bat bezala bizi dela, baina nik uste dut beldur garelako atzean geldituko ote diren horrekin, ez? Badakigulako ze eragin izan dezaken etorkizunean, eta hor bai sartzen dela familiek haurdunaldian edo haurdun gelditu baino lehenagoko plangintza horretan duten aurri irudia, ez? Ze aurri irudikatzen dugun importantea da, hori proiektatzen duzulako haurdunaldian, jaiotzen denean, eta agian ohartzea zuk duzun seme-alaba hori ez dala zurik irudikatu duzuna, horrek sortzen du barne gatazka bat oso potentea, eta horren beldur gara, ez? Atzean geratuko ote diren, lotzen dugulako beti sufrimenduarekin, gaizki pasako du, ondorio desberdinak izan dezazkela, ez? Nik beti esaten dut aurren erritmoak tauletan agertzen direnak, baina asko zabalagoak direla, aur osasuntsuak direnak, baina agian media edo taula horiek esaten dutena, baina pixkat gehiago behar dutenak, ez? Honek ez du esan nahi, alerta seinaleak daudenean, zerbait egin behar ez denik. Diot, hor, momentu honetan, pediatra egon daiteke, aurreskolaratua ez dagoen aur baten kasuan, eta aurreskolaratua den aur baten kasuan, hezitzaileak ditu, horretan trebatuak garenak, eta identifikatu ditzazkegunak zeintzuk izan daitezken alerta ikurrak, zerbait aktibatu behar den edo ez gomendatzeko. Asiren eskutik, Hasi ez ziren non edo non bideo podcasta. Hasiera eta heziketa gaiak hizpide gurasoentzat.